Bueno, eta bideo honetan ja, determinante de sistemen azterketako azkenengo ariketa. Vale? Ariketa honetan, determinanteak eskatzen dira. Vale? Enboten dago, determinante baten balioa dala 10, eta esan behar ustazue, modu arrazoituan eta propietate egokiak aplikatuz, determinante hauen balioa zein da. Vale? Bueno. Banan hasiko gara. Lehenengoa da bi A, bi B, bi C, A gehi P, B gehi Q, C gehi R, horanik egon da. Vale? Helburua zein da? Lehenengo, ea hemen propietateak aplikatuz lortzen dugun hauze determinante agertzea. Vale? Beraz, lehenengo lerroan danak bider bi eginda dagoenez, bi hori faktore komuna ateratzen badu kanpora, goian geratzen da ABC-a da hemengo haren antzekoa. Beraz, bi hori eta ABC ipini. Gero, zeran lortu PQR bigarren filan? Bigarren lerroari kenduta lehenengoa. Vale? Bigarren lerroa kentzen badio lehenengoa, geratzen da PQR. Vale? Eta hirugarren lerroari kentzen badiot lehenengoa bebai, geratzen da minus X, minus Y, minus Z. Ze ABC desagertuko zen. Vale? Beraz, bi horiek batera eginda, kontuz. Atara duzun bi hau, ez duzu ejan behar, hemen epin behar da beti. Vale? Bi bider, A, B, C, P, Q, R, minus X, minus Y, minus Z. Beraz, minus hau ere, orain, kanporatuko dugu. Eta da, minus bi aldiz, determinante hau. Honen balioa, amar denez, minus hogei. Bigarna, beren kasuan. Beren kasuan, ditugu lehenengo lerroa bider iru, bigarna bider bi, eta hirugarna bider minus bat. Beraz, ataratzen ditugu irurak. Bai, iru, bai, bi, eta minus bat. Beraz, minus 6 geratzen damen kanpuan. Eta goian, barruan geratzen da PQR, ABC, X, Y, Z. Torain, bigarren antolatu behar dugu, ordenatu behar ditugu. Bai? Daoz, lehenengo eta bigarna trukatuta daude. Bueno, trukatzen baditugu, bakizue determinanteren balioa, sinus aldatzen dala. Beraz, amengokua izango da, gehi 6 aldiz beste hau. Beste honen balioa 10 denez, bai? Emaitza 60. Eta amaitzeko daukagu hauze, C. Vale? Zen, laukoa da, baina justu azkenengo lerroan daukagu 3-0 eta 0 ez den zenbaki bakar bat. Beraz, lerro horretatik garatuko dugu determinantea. Vale? Orduan, hori egiten badugu, goratu dala. Hauze, atara kanpora bidertzen, 3, plus, minus denez, minus ipini, kendu bere zutabea eta bere lerroa, eta geratzen da determinantea ipinamen. Vale? Orain, azten bagara begiretzen hemen, batzutan gertatzen da, kombinaketa guztiak, hauken hau gehiago, bueno, ez dugula ikusten zer aldan izan. Vale? Orokorrean, horako egoera baten aurrean bagaude, edo zutabe bateri beste guztiak batu, edo lerro bateri beste guztiak batu, geratzen da modu bat, ondo ikusteko, edo zeo zer ataratzeko kanpora, edo errepikatzen dana, edo laguntzen dago asko. Vale? Kasunetan, lerroka letra desberdinak direnez, eingo du zutabeak batu. Vale? Orrun, batzen baditugu zutabeak geratzen da A gehi B, gehi B, gehi C, gehi C, gehi A, da bi A, bi B, bi C. Vale? Beraz, bi bat bidertzen hemen kanpoan. Bardin hemen, bi X gehi bi gehi bi Z, beraz, bi bat bidertzen ipini, eta bi P, bi Q, bi R, hau da, bi bat bider P, gehi Q, gehi R. Eta bi hori kanporatu. Gogoratu, minus 3 hau ez dugula galdu behar. Beraz, minus 3 hemen, orain, bi hau zutabetatik kanporatzen badugu, minus 6 geratzen da. Eta hemen ditugu 3 letrak, hemen bi eta hemen bi. Orduan zeingo dugu? Hemen A geratzeko bakarrik, B gehi C kenduko diogu, da, lehenengo zutabeari kenduko diogu bigarrena. Eta A gehi B gehi C, hemen gehi falta da, ken B gehi C geratzen da A. X gehi Z, ken Y gehi Z, X. PQR gehi QR, P. Vale?
Gero, hemen A, X eta P geratu danean, vale? Zeingo dugu? Hirugarrenari kendu geratu dan lehenengoa. Hemen, nik adierazi dut hause Z bat, Z3 ken Z bat, baina dira pausuak segituan. Ez dago ondo adierazita hau, vale? Bakarrik izan da, plantilla egiterakoan, dana sartzeko horri berean ez erabiltzeko beste folio bat, ipini dut lanik. Zuek, egin beharko izan nukete. Hauze pausua eta ipini zer dan, gero beste pausu hau, eta ipini zeran geratzen da, eta gero beste pausu hori eta ipini zer geratzen da. Hiru pausu horiek emon ondoren, zer lehenengo hemen AXP geratzeko, gero hemen CZR geratzeko, eta gero hau eginez CZR horreaz BIQ geratuko zan, daukagu hau. -6 aldiz, biderau. Ze, kombinaketa guztia hauekin ez dabe eragiten inolako aldaketarik determinantea. Eta hori bakarri falta da, ordenatu lerroak, ze esan A, P eta X. Beraz, trukatzen baditugu bi lerro hauek, zeinu aldatzen da balioa, beraz, 6 bider A, B, C, P, Q, R, X, Y, Z izango zen, eta horren balioa 10 denez, 6 bider 10, 60.